Aupa, Joseba, eguerdion. Makina. Bueno, Iker eta Olaia gara, Etxanon gauz, eta... Hau da gure nekazal etxea. Etxanon nekazal turismoa Ikerreketanik 2 urte daroaguz negozioarekin martxan. Gurasoen jubilazioa garaia suertatu izan da, eta nire nema eta biok erabaki ginen negozioarekin jarraitzea. Baserria berez familiarra da, eta aitaren enborretik datorren baserria. 17. mendekoa da, eta harriz eta egurrez jantzitakoa. Baserriaren historia hasten da, nire ama eta aitak apostu egin zeurienean esne salmentarekin, eta egoeraren gogortasuna edo irtenbide bat bilatu gurean edo aldaketa bat ikusi zeurien egitea, eta nekazal turismoa martxan jartzea pentsatu zeurien. Martxan ipinteagaz batera, behi esnea barik, okelako behiek jartzea erabaki zeurien. Behi honek mistoak die, Musin da Pirineka arrasako dekoguz. Momentu honetan 17 buru dekoguz. Azken 2 urte hauetan egin doguz paketetan saldu, 3 eta 5 lotetan. Helburue hori da, purtsu bete hortik gehiago tiratzea. Nire bete beharra edo, azkenean, baserri batean imaginatu alzari, ez? Teiatuen lauteia jausten badi aixe konpondu, tximeniak arazoen bat emoten bade aixe be konpondu. Beste zer egin guztiek, bai behietatik hasite eta gozariak ematera, edo afarietan laguntzera, edo gelak atontzeko beprest, eta, baserrien inoz ez dau zerringot, baizik eta nondik hasiko naz. Hemen dekogun kalitatezko okelarekin prestatuko gu orain platertxo bat, aritzek koinatuak prestatuko dau, eta beragana joango gara oin. Gaur egingo dugu, azalorea okela pikatuarekin labean gratinatuta. Dana etxeko produktuekin egingo dugu, azpian joango da okela pikatuarekin saltza bat eginda, gero ganean azalorea egosita, da gero besamel bat botako dugu ganetik, eta gero gaztaiagaz gratinatu. Hoin garbituko dute azalorea, honek ramilleteak kendu, hemen dekote saltza bat eginda, okela pikatuagaz, deko piper gorrie, piper berdea, kipula, ardau beltza purbet eta tomatea, etxeko tomatea. Ukildot hemen egozten ordu bete inguru eta hau da gelitu den saltza. Nabil botaten hau okela pikatu, hau gelituko da azpiko aldean. Hemen dekogu lehen egozita salorea, botako dugu hemen gainean. Hemen dekogu besamela ja prest, oin botako dugu hemen gainean tapo egingo dugu besamelagaz. Dekogu hemen txanoko gaztaia, errotik, kepak egiten duena, raio dut, botako txegu ganetik. Labean sartuko gu. Joseba, zune edo zunerako hemen gauz, eskerrik asko bizitan entortearren, hau da gaurko errezeta, eta hurrengo batera arte. Venga! Agur! Agur!